Egun hon ikus-entzuleok, hemen gaituzue zuzenean, Los Arcosetik, Nafarroatik, maiatzaren 6an, gaur, kotxe elektrikoen lasterketa honetan. Bai? Ondarro BHI animatzea etorri gara, eta hemen ditugu ikasle batzuk. Ni alboan, Izadi Txakartegi dugu. Izadi, egunon, zer espero duzu gaurko lasterketa honetatik? Bueno, gure helburua bukatzea da, ez? Azkenean ondo pasatzera etorri gara eta hori. Hori. Postuak berdin du edo... Bueno, azken ez dugu nahi egin baina. Gogoratu diogu ikusentzulei, gaurkoa karrera jasangarria dela, lasterketa jasangarria, hau da, kontua ez da nor heldu bizkorren, baizik eta kotxea ondo maneiatzea, bateria errespetatzea eta ez gainerretzea, horrelako kontuak, bai? Beraz, baditu hainbat truko, ala nola, aldapa berat goazela, ez dugu azeleratuko, bateria gehiagiz kargatzeko, eta horrelakoak, bai? Nortzuk dira gure pilotuak, horatzen zara? Bai, Oier, Alen eta Gorka. Hori da, orain momentu honetan beroketak ari dira egiten, lasterketa ordu bete barru inguru hasiko da, eta, gurekin etorri dira, Zigor Aldazabal, teknologiako irakaslea, Gaizka Esketa, informatikako irakaslea, eta baita Benjamin ere laguntzaile moduan. Eta Josu Fiki. Hori. Fikikoa. Fikako irakaslea. Hori. Justo oraintxe zinemategiari buruzko gai ari gara lantzen, hau da, mugimendua aztertzen duen fizikaren adarra, eta hemen ere, abiadura, azelerazio, horrelako terminoak, sartzen dira kontuan. Guztira 20 talde inguru daude, gero jakingo du zeintzu diren talde horiek, ez baitigute zerrenda pasa. Iaz 22 talde apuntatu ziren, eta iazko 22 talde horietatik, gaurkoan 11 izango ditu, bai? Esate baterako, adibidez. 11 egin. 11 egin genuen, barkatu. 11 zelkatu genuen hori da. Zuek ikusteko zelkapena ez egula xola, ez? Ea orangoan hobeto egiten dugun, ez da? Hori, helburua hori da. Egunero, urtero, hobetzen joatea, bai? Gaurkoan giro edarra dugu, eguraldi eguzkitzua. Bai. Hasieran euria egiteko beldur ginen, baina, momentuz, eguraldia, Ondo. Bai, eguraldi hona da. Eskate fresko egiten du, baina ondo. Bai, hori da. Ez dakit beste ikasle batek parte hartu nahi badu, Elaia Mojika esaterako, egunon, Elaia, animatu. Egunon. Zelan, Elaia, zer espero duzu lasterketa honetatik? Bueno, ikusti genti zirkuitun eta zinbazoko pasati. Hori da. Ja, osaria ere jandugu, pare bat sandwich, indarrak hartuta, kotxeak errebizioa pasatuta, pare bat aholku eman dizkigute, lanola, izpiluak eta handitzeko, behan tornillo batzuk ondo jartzeko, eta horrelakoak. Baina, txekina ja pasatu. Bai, listo. Hori da. Ja, bordaz. Así, bueno. Eta hori, gidari bakoitzak 3 buelta inguru emango ditu, gero gidariz aldatuko gara, eta horrela espero dugu gaurkoan gure kotxe elektrikoak ordu eta erdi irautea, bateriak irautea. Gogoratu, kotxe elektrikoaren datu batzuk. Kotxe elektrikoak gehienez 30 km/h abiadura gaindi dezake, eta iaz, 25 km/h soilik iritsi ginen, baina urte honetan egin ditugun aldaketa eta berrikuntza batzuei esker, gero eta abiadura handiagoa hori da. Aerodinamika kontuak, ez da? Bai. Ze berrikuntza egin duzu, ze aldaketa egin dituzue teknologia klaseetan? Gorian ginen etxen kotxin aurreko parti, bizkat gogortzen eta ze bion dute guan, orduan osin ginen batez kotxe elektrikun aportazioi. Hori, abiadura kontagailu ere jarri diozu, ez da? Bai.
Eta gero kable batzuk lotu, ze, bueno, pixka bat izinen ebile ginean kotxe probaterakon, ze kable bat ez entxufa izan bai, bueno, ez da entxufa dugu eta listo. Ondo. Oso ondo. Bai. Goratu, entzulei, San Mameseko lasterketan ere parte hartu genuela, bai? San Mameseko lasterketak 500 metroko zirkuitu bat bakarri da, hor San Mames estadioaren futbol zelaiaren aurrean jokatzen da, eta Los Arcos berriz, benetako zirkuitu bat da, 2 kilometro eta erdi dauzka, pista biribil honek, eta bueno, nahiko pista laua da, ez? Dauzka aldapa txiki batzuk, Bai, txikisa, bueno. bai, asfalto llano esaten dena, Bai, baina bueno, ondo. Kotxeak eusteko moduan. zirkuito politxe. Hori. Bai. Zein izan da lehenengo impresioa iritzi garenean, batzuk iaztik ere ezagutzen genuen zirkuitua, batez ere irakasleok. Zuentzat zer izan da berria edo? Bueno, zirkuitu oso handixarak, ez gau itxutarako osak ikuste eta orduan, ikusterakun oso handixiritxo azta niri behintat eta jende asko ebe bai. Asik eta handixe eta eleganti. Hori da. Zuek kokatzeko zuen burua, zirkuitoren erdian eraikine handi bat dago, 2 solairukoa, eta gu bigarren terrazan, bigarren solairuan gaude kokatuta, gure karparen azpian, bai, muntaia teknologiko guztien atzean, eta fresko duzu, joan zaitez jertzea jartzea, eskerrik asko, Elaia. Eskerrik asko. Bueno, orain hemen daukagu Beñat, Urriola Beitia, gurekin, bai? Opa, Beñat, egunon, bildu zaitez. Zelan? Ondo, bai. Zer sensazio? Bueno, oso ondo lastertuko dugu, ez? Espero ero buen mogure. Hori. Guge 3:30 arte egongo gara, gutxi gora bera hemen, gero ondarrura 5:00 helduko gara, baina, goiz ederra datorkigu gaurkoan. Hori da. Eta, eta zergaitik izan animatu adibezu gidatzera nien hain, ez da gustaten, hain kotxin horre karrera getxi. Ni hain animaten, neure kuadriako laun gixak, Alen Zabala eta Gorka Badiola, eta espero ero ondo lastertzi ez, hemen Los Arcoseko zirkuitun. Hori, taldearen indarra, taldearen babesa, hori da. Gravitatearen elkapenaria, gozuk esan goan mure. Beste kontua, ikasiko dugu. Hori. Bai, oso ezberdina da, bai. Nik ere, nire kotxe propioa badaukat, probatuta daukat gure kotxe elektrikoa eta askoz baxuagoa, sentsazioak hori, lurretik oso hurbil zaudela, eta pixkat hasiera batean kontrolatzeko zailagoa, bai? Eta zein da Ondarruko gure lema, gure kotxe elektrikoaren lema? Gure lemira abixaran potxe inarte. Zuak isu zer nahi dagoen esan, Josu? Zer esan nahi du potxe inarte? Potxe inartera, amatxu arte, renditxu arte, ez nola parako ez. Hori da, amore eman gabe, hori da. Zintirar la toalla ez esango ben moure batzuk. Hori. Hori da. Ondo. Oso ondo. Eta, beste ikasle batek ere in English. Okay. We are going to change the conversation to English. Okay. I'm gonna wait a little bit. What's your name? Mohamed. Okay. And Joshua. Okay. Nice to meet you. We have some technical issues right now. We see that we have changed the driver. Now I think that Gorka Badiola is checking the car. He's gonna make some rounds, and in order to just try the wheels and everything. So now Allen has already done his part. He's having rest. Yeah. And later on, Oyer Arostegi will be driving the car. So you have a Jauni. Where are you from, Jauni? I am from the Gambia, but I live in Ondar. Okay. When did you come to Ondara? Last year, May. May 2020.
And now you are studying the 4th degree, right? Yeah. Okay. And what is your opinion about this race, this amazing day? I think it's a good day. It's gonna we're gonna see we're gonna see many people here from different places, and our own people also will showcase their own talent. It's gonna be fun, in my own opinion. Yes, remember that almost 20 different groups are going to participate today in the Los Arcos race, Yeah, and let's hope we we finish in the first position, right? yeah. Hopefully, that's what we all hoping for. Maybe we might be first or second. Yes. Hopefully. But as we said previously, the most important thing is that we are participating, we are Yeah, taking part in this race. So yeah. yeah, we Let's go. are, Let's go. We're gonna do it. yes. Sure. Okay. Have you ever driven the car? Yeah, I did it when at school, but like a competition, I've never done it. Okay. Yes. Yeah, Seems like there's a helicopter yeah. flying around us. Okay. Sure. Well, so do you want to say hello to somebody, or we are on live? Remember. Yeah, just to tell them to support the three people here, those that are participating, Mm. and hopefully they're gonna try their best and Okay. make us proud. Okay. Everybody is going to do its best Yeah. today. Okay. So thank you very much, Thank you. Johnny. Thank you. Now we are going to change the language. Euskarara itzuliko gara. Hemen ditugu Naia eta Nora Izagirre. Egunon. Izagirre, hori da. Egunon, bai. Bueno, proposatzen gara. Ia, zigorrek esaten daren. Zure ideak emoten jun, batzutan, Ja. Badirudi berriz ere arazo tekniko batzuk izaten ari garela, bai, hemen konexioa ez da oso egokia, baina bueno, bueltan gara. Hemen ditugu gurekin Naia eta Nora, egunon, eskak, egunon. Bueno, goratu gaur 27 ikasle etorri garela, 4 irakaslerekin batera, eta bueno, beste ikasle batzuk ez dira etorri, baina bueno, agurtu egingo ditugu, ezta? Bai. Daude eskolan, ba bueno, lanean geratzea erabaki dute. Bai, eskozinik egin berdi, Hori. Izan behin, ba, honelako irterak ere, ba, egin behar dira. Eta bueno, ze gertatuko zaigu gaurkoan, edo ze uste duzu, ze posiziotan bukatuko du kotxeak? Pentsatzen dugu, 9. Ez dugu nahi hartzen gehatu. Ondo. Da batzun ero goi. Eta... Oso. Hori, 9. hori postu bikaina egia esan, baina bueno. Goratu, ongi pasatzera eta parte hartzera etorri gara batez ere. Zue biok, gideatuko zenukete kotxe bat, normalean notiek gideatu dute, baina bueno, neskak ere, ba, beti animatzen ditugu gideatzera. Bai, ausartuko zinakete. Bai. Hori da. Gogoratu, Andoa gure Gorka badiola, entrenatzen, aupa Gorka! Egurra! Hori, potxein arte, hori da. Eko Drive, ondarra da etxei, 2026. Zuzenean. A ber, Zamamezen neska batepe gidatuan, Hori da. Gaur falta eta orduan, Gorkako jarrek eta alenek gidatuko erabe, baina bueno, urrengun banegutan nahi jungo. Hori da. Ausartu behar zaite, gidatzera, bai? Ezken zunean, denok parte hartze ere garrantzitsua dela. Bueno, eta honekin bukatzen dugu gaurko momentuz entrevista hauek, eta beranduago itzuliko gara.
Eskerrik asko. Ordu batak aldera. Beraz, adi egon, zuzeneko kanalari. Eskerrik asko. Venga. Agur.